Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur, zinetika kimikoko ekuazio zinetikoa ikusiko dugu. Beste bideo batean ikusi genuen erreakzioen abiadura nola kalkulatzen den. Kasu honetan, ekuazio zinetikoa ala abiadura ekuazioa ikusiko dugu. Demagun, erreakzio hau. Hau da, A eta B erreaktiboak erreakzionatzen dute produktuak ematiko. Non, A eta B txikiak koefiziente estequiometrikoak dira. Ekuazio erreakzio honen ekuazio zinetikoa horrelakoa izango da. Non, V erreakzioaren abiadura da eta bere unitateak beti kontzentrazio zati denbora izango dira. Kasu honetan adibide bezala ipini dut molar zati segundo, baina izan aldira beste kontzentrazio unitateak ala beste denbora unitateak. Gero, A eta B kortxeteetan izango dira A eta B erreaktiboen kontzentrazioak. Alfa, beta, ala, adibidez, hiru konposatu bagenukan izango zen adibidez C, ber, gamma, ala beste letra greko. Letra hauek, berretzaile hauek, erreakzioaren ordenak dira. Esperimentalki kalkulatzen dira eta erreakzio bakoitzan aldatzen dira. Eta erreakzio ordenak gehitzen ditugunean, erreakzio orden guztiak gehitzen ditugunean, erreakzio ordena osoa lortzen dugu. Eta gero azkenik K daukagu. K abiadura konstantea da. Eta erreakzio bakoitzan aldatzen da. Hiru gauza kontuan alto behar dugu K kalkulatzen. Lehenengo eta behin, temperaturaren menpe dago eta erreaktiboen kontzentrazioarekiko independentea da. Hau da, temperatura aldatzen bada, K aldatuko da, baina erreaktiboen kontzentrazioak aldatzen baditugu, K konstante mantenduko da. Gero, katalizatzaileak ere kontuan hartu behar ditugu. Katalizatzaileak badu dela ez erreakzioan K-ren balioa aldatuko da. Katalizatzaile batekin adibidez B izango da bere balioa eta katalizatzaile gabe adibidez 0,5. Eta azkenik, K-ren unitateak aldatzen dira erreakzio bakoitzean. Zergatik gertatzen da hau? Konturatzen bazarete, bakarrik unitateak ipiniko ditut. Demagun, abiadura, molar, zati segundo dela. Gero daukagu, K-ren unitateak ez dakigula, hemen horrela ipiniko ditut, eta A eta beren unitateak kontzentrazioak direnez, molar izango dira. Zer gertatzen da? Berreitzaileak aldatuko da erreakzioaren ordenak aldatzen direnean. Orduan, erreakzio bakoitzean, adibidez, erreakzio ordena osoa 3 bada, hau beste aldera pasatzen dugu, eta K-ren unitateak geratuko dira. Molar, zati segundo, zati molar beriru. Orduan, hau horrela geratzen da, eta bere unitateak izango dira molar ber minus bi, bider segundo ber minus bat. Baina, zenbaki hau aldatzen bada, zenbaki hau aldatuko da, eta K-ren unitateak aldatuko dira. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.